zertan arituko dira Itxaro Borda eta Jon Arretxe elkarrekin. Agian, Amaia Espeldoi eta Ture euren detektibeen bila ibiliko dira. Kasu bat ikertzen ari zirela, desagertu dira eta. Jarraitu ditzagun. Uste dut Amaiak eta Turek bikote ona egin ezaketela. Amaia ohitua da lankide berezi batzuekin lan egiten. Amaia ikertzaile fina da gainera. Fina da, tate matxua eta pazientzia ondikoa. Ture da desastre bat. Ture, ez da ezertaz enteratzen. Baina normalan beti ukitzen du ondoan emakume bat. Bera baino argiago dana eta bera usten dio Turek. Eta kaso honetan ere, ba, bueno, Amaia ezin hobea da. Duela kasik hiru hamarkada sortu zela, Amaia Espeldoi. Eta Xuberoan, eta beraz detektibe errurala dela. Bi egoeren artean dago, zenta bera egona da Parisen. Beraz badu kultura hiritar bat. Ikertzen ditudan gaiak ez dira batera hiritekoak. Nahiz eta halako humore eta zinismo pixkatekin tratatzen dituzten bena. Gehien bat horik dira, ekologia, ekonomia, politika. Batzuetan zenitzen dut, hene alter egoa dela. Alter eroa, nire burutazioak plazara ekartzen ditu, eta beste batzuetan ez ezagun utza dut, ez dakit idazle bezala nora eramaiten nauen, eta eramaiten nauen lekuetan ene burua ere deskubritzen dut. Ture, afrikarra da, Burkina Fasoarra, ona Bilboko San Franciscora llegatutakoa, paperi gabe, legez kanpokoa, patera pisu baten bizi da. Ordune igarle plantak, mago plantak egiten ditu diru pizka ateratzeko eta gero kasualitate batzuen ondorioz bihurtzen da erdi, sasi ikertzailea. Ture benetako Ture bat eta Ture familia bat badago Afrikan, niko nindela urte asko ezagutu nuena, Afrikatik bizik eta zibili nintzen bidei baten, euren etxean amaitu nuen, gainera gaizorik infekzio handi batekin, oso ondo hartu ninduten, eta gizona Ture, Mamadu Ture, gure nire pertsonea bezala, ba, hile egin zen nindela gutxi, kriston disgustu izan zen niretzako, familiari laguntzen di, pizka, ba, bueno, hori da benetako Ture. Baina gero hainbat Ture dago zen, milaka Ture dago zen. Nik uste dut osagarri nagusietako bat izan behar dela. Novela beltzean kritika soziala, orokorrean ez da, eta kaso honetan ba, etorkinen kontuarekin ba, lan handia egin daiteke alde horretatik. Ez da. Nik neuk gehiago maite dut hiri giroa, eta miresten zaituztet herri giroko novela beltzak egite dituzuenak, asko zailagoa da. Behar da, horkitu paisaia bukuliko batean gakoa iluntasunerat heltzeko. Eta bizi baldin bazira herri txiki batean bizitzearen bortxaz ikusten duzu gauzak ez direla beti diren bezain politak edo leunak. Hori da. Eta hor da novela beltzetako pertsonaien lekua. Detektibeen astarnarik aurkitu ez badugu ere, badakigu laster agertuko direla abentura berrietan murgilduta. Amaiarentzat azkena izango da, ez ordea Turerentzat. Jendeak batez ere estimu berezi hartu ziola pertsonaiari. Eta orduan nire konbentzitu nintzen, ba, pertsonaiek bizi luzea eduki behar du. Ta badara Amaia zazpi novela, eta nik uste beste asko etorreko direla oraindik. Bukatu dut, hurrengo atala. Azkena izanen dena, Amaia Espeldoiena, Susarri eta Letxean publikatuko da aurten, eta bai, eman ditut ordu asko Amaia Espeldoien begietarik mundua ikusten. Euriak agapatuko gaitu. Ezabatzen ari da. Behar hau egin nuke taberna batera joatea eta... Bai. Nire Turek pistak aurkitzen dituenean gainera beti kasualitatez izaten da, ez bila da. Bila ari denean ez du ezer aurkitzen. Amaiak ere badu hori.